Giroa azter da. Eta bai, bakigu pasaren igandean bukatu zela Italiako giroa eta egan Bernalek irabazi zuela. Baina aste honetan berri bere Italiako txirrindularitza giro txiklistiko Italia hasiko da. Eta hau zer bat, 23 urte zazpiko giroa, giro baby, esaten dana, edo girinoa, hasiko da. Eta bertan bi Euskal Herriko talde izango ditugu, batetik Laboral Kutxa taldea eta bestetik Caja taldea. Lasterketa gogorra izango da, 10 etapa, ez profesionalako bezala, baina bai etapa gogor eta luze, afizionatuentzako kilometro asko dituztena, batu 160, 150, 140 kilometrotakoak izango direnak eta mendate handiak igoko dituztenak, tartean adibidez Tonale mendatea. Eta hasi baino lehen bertan egongo den euskaldun batekin egon nahi izan dugu. Gaur Julen Arriola Bengoa Arabarra izango dugu gurekin eta Giro Babyari buruz hitz egingo dugu. Ongi etorri Julen, zer moduz eta batez ere zer espero duzu hurrengo 10 egunetatik? Bai, guretzako eta talderantzako generalean oso karrera garrantzitsua da, urtean garrantzitsuena. Eta talde indartsua ekartzen dugu eta ni pertsonalki ere momentu honean nago. Eta gauza politak egiteko esperantzarekin eta hori, ilusionatuta aukera honekin. Gonbidapena lortzea ja zuentzat garaipen bat da. Iaz ere ibili zinaten Italiako giroan, aurten ere bertan egotea, esan bezala, garaipen handia zuentzat, ez? Bai, guk ez gaude maila horretan lehiatzen ohituta, baina azkenean urte osoan ondo ibili garen txirrindularia gara eta ilusioa daukagu ahalik eta hoberen egiteko. Gure taldean gehien bat eskalatzaile taldea daukagu, igual lasterketaren bigarren zatian nabarmendu gaitezkenak eta hori ez dakigu norainoko nibela egongo den, baina hori saiatuko gara behintzat aurrean ibiltzen eta besteekin eta ikusten gure burua aurrean lehiako. Giroak bi zati oso markatuak ditu, hasieran etapa ordekatsuak zelaian izango direnak eta bukaeran mendi eta mendate handiak izango dira. Suposatzen dut, eta eramaten dezuen taldearekin bigarren zati horretara begiratzen egongo zaretela, ez? Bai, hori da, ez, azkenean metro asko akumulatzen dira eta badago egun bat 30 kilometroko portu baten hasten dena, Gorutza, eta gainera 8 egunero pasata, hankak nabarmentzen dira eta ez da berdina izaten, beraz hor adi egon beharko gara eta aurrean ibili, ahalik eta hoberen ibiltzeko eta hori, lehen esan dudan bezala, taldeak ilusio dauka paperon bat egiteko, gainera txirrindulari berriak etorri zaizkigu Kolonbiatik eta Ekuadorretik eta hango txirrindularitza maila oso altua erakutsi dutela, beraz ondo ibiltzeko bezala gaudela uste dut. Zuretzat erronka handiena segurunik erlojupekoa izango da, laugarren etapan, 25 kilometro izango dituzu erlojuaren kontra, maldari gabe, guztiz ordekan, eta zu bezalako txirrindulari batentzat, eskalatzaile batentzat bertan izango da erronka. Eta, pasatan, geroz eta mendate gehiago hartuko dira giroan, etaparen bat bereizkota duzu? Bai, hori da, hori izango da egun bat ikusteko zelan gauden, hortik aurrera nola planteatuko dugun lasterketa ikusteko, ze azkenean hori, hemen nazional mailan ez gaude ohituta horrelako kontrarrelojak egitera, azkenean 25 kilometroko kontrarreloj batean denbora desente galdu alda generalari begira, baina azkenean aurreko egunetan ere egon aldira iesaldiak, erorketak eta horregaitik jendeak denbora galdu dezake, beraz ikusiko dut nire kasuan nola irtetzen zen kontrarreloj horretatik. Eta gero begiratu karrera planteatzeko ze modu izango dugun, ez dakit erasoan gehiago edo
oraindik ere nire burua ondo ikusten badute lasterketa lehiatzeko generala, ikusiko dut, ez dakiz, ikusiko du guztien artean. Esan dugu bezala, Caja taldea aurten girora junda batez ere eskalatzaileekin. Egia da Andoni Lopez agetxuko duzuela hasierako etapetako, ordekan diren etapetako, baina gero ere taldearen gainerakoak eskalatzaileak dira. Batetik eta hau ere egia da, ez duzue zuen liderra edo taldeko liderra Mark Lustenga bertan geratuko da, batez ere Espainiako kopak lehiatzeko bertan dabilelako sailkapen nagusian lehian. Beraz, lider sendo gabe eta Markek emango zizuen aukerarik gabe hasierako etapetan aurrean ibiltzeko dana mendirako utziko duzu, ez? Argi dago Markek aukera onak izango zituela lehenengo etapa horietan, baina, azkenean bera Espainiako kopako liderra da eta hemen geratu behar zen hemengo kopa lasterketak lehiatzen. Baina, Andoni Lopez Agetxuko daukagu lehenengo etapa horietarako. Agian bera azkeneko etapa horietan gehiago sufrituko duen txirrindularia da, baina hasierako etapetan nik uste dute sartzeko bezala egongo dela esprinean eta behintzet saiatzeko lehiatzen. Azkenean esprinak loteria gehiago izaten da mendia baino, eta hori azkenean ondo kolokatuta joaten bazara eta aukera hor izan dezakezu, ez? Andoni azkarra da, beraz hor izan dezake aukera ere bai. Taldearen erreferenta nagusiena, seguruna, Jessit Pira izango dela, Kolonbiatik etorritako txirrindularia azken hilabetean eta Kolonbiako itzulean gauza oso onak indakoa, ez? Orain guk oraindik ez dugu berarekin asko korritu, baina hori da, Vuelta a Kolonbian irabazi zuen etapak esaten du benetan kalitatezko txirrindularia dela, eta ikusiko dugu, baina hasiera batean bera goruntza jartzen denean karretea eta gehien bat portu luzeetan nabarmendu desan aukerak izan ditzake. Orduan, hori, ez dakigu lasterketa bat bakarrik egin dugu berarekin behasainen, eta hortik ezin da ondorio gehiegi atara, baina hori da, bera seguruen nik hor egongo da, eta hori niretzako ere apoio bat da txirrindula beste taldekide bate aurrean egotea, eta horrela, azkenean taldekideak ondoan dituzunean zuri ere hori aurrera egiteko gogoak ero ematen dizu, beraz. Zure kasuan ere referente izateko munduan dago zara, taldearentzat oso paper ona bete duzu, aipatu dezakegu Valentziaga oroitzarrean ze ondo ibili zinean, izua lehen aldiz aurrean pasata, lasterketa buruan bakarrikan, mendateak dira zuri nenen etortzen diren etapak eta mendate asko izango dituzue giroan. Hori lehen esan duzuna Lago di Campomoron bukatzen den hori, gainera lehenago ere beste bi portu igoten dira, bigarren mailakoak, eta puerto horiek nik uste dute azkenean utziko dutela neke bat ero pelotoian, eta niretzako horiek izaten dira etapa honenak, ez? Jentea apurate negatuta doanean eta gehiago esfortzua luzatzen denean, hor espero dut behintzat nire mailan egotea, ze aurten nik uste dute aurrera puntu bat egin dudala, eta hori Valentziagako karreran eta atakean ibili ondoren, hemen ere espero dut apur bat nire burua ondo ikustea, lehiakor, eta hori emateko konfiantza hurrengo lasterketetarako ere bai. Orain arte, taldeak ez ditu itzuliak izan, Euskal Herriko biak falta izan direnez, eta estatuan ere hainbat itzuli bertan bera geratu direnez, lehiatu duzuen itzuli bakarra ia Zor Baske izan zen, eta otsaien duela hilabeteak eta ez da itzuli moduko bat jarraipenarekin, 1000 asteburutan banatzen delako, beraz, itzuli falta horrek galera eragingo duzue, 10 egun dialako giroan, eta konpetizio jarraitu horren falta sumatuko duzulako, ez? Eta gainera, pasaren urtean pandemia kontu honekin ez genuen bueltarik izan, eta hori da apur bat zalantza hori gainera, hori 10 egun, giroan 10 egun jarraian dira, 10 egun gogorrak, erritmo handiarekin, eta
egia da, inoiz ez dut olako karrera bat planteatu, baina, bueno, nahiko lasainago alde horretatik, nik erregulartasun ona dudan txirrindularia naiz, eta normalean egun batetik bestera ez dute izaten gora berarik, eta hori, nire mailan mantentzen du normalean, eta taldeak be hori uste du beste guztiekin, azkenean lehen esan dudan bezala gehienak, lau behintzat eskalatzaileak gara, eta eskalatzaileak normalean azkeneko etapa horietan nekea eta dagoenean nabarmendu gaitezke, beraz, hori, naiz eta ez zeuki referentziarik hemengo beste lasterketekin, badukagu konfiantza. Seguro gaudena da Giroak pedalkada ona emango dizuela, profesionaletako pedalkadari hartuko dizuelako, eta hortik aterata, hurrengo lasterketetan maila oso ona emango duzue. Aipatu behar dugu ere, Espainiako txapelketa Giroa bukatu eta hurrengo asteburuan ospatuko dela, beraz, oso forma honean iritsiko zerate printzipioz, dan ondo bidean ekaineko bigarren zatira eta uztailera, ez? Bai, hori da. Azkenean han Girora joaten diren taldeak urtearen zehar profesionalekin lehiatu den jentea da, eta beste erritmo bat eramaten dute, beraz guk erritmo hortatik aprobatei hartzen badugu, ero beste hori, pedalkolpe honak hartzen badugu ona, bai Euskal Selekzioarekin Espainiako txapelketetan, eta bai egongo diran urrengo lasterketetarako, hori, forma honean iritsiko gara, eta hemen ere aukerak izango ditugu ondo ibiltzeko. Eskerrik asko Julen Arriolarengoa gurekin egoteagatik, sorte onena Giroan, etapa gogorrak izango dituzue, sufrimendu handikoak, baina benetan mendate politak eta etapa polit desente azkazue, saiatu zaitezte Euskal Herriaren izena munduko lasterketa nagusienan, 23 urte azpiko mailan Euskal Herriaren izena goian eramaten zuek eta laboralkutsako txerrendulariak, eta espero dugu Giroan paperra ona egiteaz gain, gero hurrengo lasterketetan erritmoa aprobetxatzea eta garaipena asko lortzea. Eskerrik asko eta hurrengo arte.